Gaur, oposizioa ikusiko dugu. Zer da oposizioa? Bi erregeak bata bestearen aurrean daudenean. Eta zergatik da hau garrantzitsua? Adibidez, tokatzen baldin bazaio mugitzea txuriari, beltzak oztopatzen dio aurrera joatea berak oposizioa daukalako. Hau da, beltzak kontrolatzen ditu errege txuriaren aurreko hiru laukiak. Adibidez, errege txuria F5 mugitzen baldin bada, errege beltzak jarraitzen dio eta oztopatzen dio aurrera joaten. Kontrolatzen dituelako bere aurrean dauden hiru laukiak. Aldiz gertatzen da, hasierako oposizioan, beltzaren txanda baldin bada. Berak mugitu behar du, eta orain, errege txuriak aurrera egin dezake. Hori edo nahi baldin badu, oposizioa mantendu. Ikusi dugu zer den oposizioa. Baina orain, gelditzen zaigu ikustea beste oposizio motak. Hemen daukagu albo oposizioa. Oposizio normalean, errege batek ez dio beste erregeari aurrera joaten uzten. Hemen aldiz, ez dio albo batera joaten uzten. Aurreko hiru laukiak kontrolatzen dituelako. Adibidez, eman dezagun txuriaren txanda dela. Bera mugitzen baldin bada, errege beltzak jarraitzen dio, oztopatzen damaren hegalera mugitzen. Aldiz, beltzaren txanda baldin bada, ezin dio oztopatu damaren hegalera mugitzea. Zergatik, bera mugitu behar duelako, eta orain, errege txuriak pasa dezakelako. Noski, errege txuriak ere aukera dezake oposizioa mantentzea. Berak ez baldin badio utzi nahi errege beltza errege hegalaren mugitzea. Hemen daukagu urrun oposizioa. Zurien txanda baldin bada, beltzak oposizioa hartuko dio. Bi erregeen artean lauki kopuru bakoitia dagoelako. Kasu honetan, hiru lauki daude. Hauko gogoratzeko, ikus dezakegu bi erregeak kolore berdineko lauki batean daudela. Beraz, txuriaren txanda baldin bada, laura mugitzen baldin bada, orain, bi erregeen arteko distantzia bi lauki dira. Eta tokatzen zaionari, kasu honetan beltzari, oposizioa hartuko du. Kasu honetan, ezeira mugituz. Berdin dio, nora mugitzen duen errege beltza. Errege txuria barkatu. De laura mugitzen baldin bada, errege beltzako oposizioa hartuko dio, F laura mugitzen baldin bada, errege beltzak oposizioa hartuko dio. Hasieraren beltzen txanda baldin bada aldiz, orduan txuriak hartuko dio oposizioa, adibidez. D6 mugitzen baldin bada, D laura, E6 mugitzen baldin bada, E laura, eta F6 mugitzen baldin bada, F laura. Men daukagu oposizio diagonala. Men, bi erregeak banatuta daude lauki batez, diagonalean, eta hau bihur daiteke oposizio normalean, adibidez txurien txanda baldin bada, E laura mugitzen baldin bada, errege beltza ezeira mugituko da. Edo, baita ere, bihur daiteke albo oposizioan. F5 mugitzen baldin bada errege txuria, D5 mugitu egin daiteke errege beltza.
Berdin, txurien biltzen txanda baldin bada. Esera mugitzen baldin bada, elaura mugideteke errege txuria, eta bostera mugitzen baldin bada, bostera mugideteke errege txuria. Hemen daukagu urrun oposizio diagonala. Bi erregeak diagonal bereinean daude, eta lauke kopuru bakoitia dago haien artean. Adibidez, errege beltza diagonalean mugitzen baldin bada, errege txuriak oposizio diagonal arrunta hartuko dio. Ze gertatzen da, hasierako posizioan, errege beltza ez baldin bada mugitzen diagonalean, adibidez, ze zazpira. Badakigu hasieran zuriak oposizioa zukala. Beraz, hemen ere oposizioa lortu egin dezake. Baina nola lortu hau aurrera juten. Adibidez, F-laura mugitzen baldin bada, orain, diagonalean daude, baina kopuru bikoiti batean. Beraz, orain, beltzak oposizioa hartuko dio, D6 mugituz. Berdin, gertatzen da, posizio honetan, E-laura mugitzen baldin bada errege txuria. C6 mugituz, beltzak oposizioa hartuko dio. Era bakarra oposizioa mantentzeko da E3 mugitzea. Honi oposizio virtuala deitzen zaio. Nola identifikatu hau? Bi erregeekin osa dezakegun errektangeluan eskinako lauki guztiak kolore berdinikoak direlako. Adibidez, ze gertatzen da orain, D6 mugitzen baldin bada errege beltza. Orain, errege txuriak oposizio arrunta hartuko diola. Ze gertatzen da, C6 mugitzen baldin bada. E-laura mugituz, errege txuriak hartuko diola oposizio diagonala. Eta hauek dira egon daitezkeen oposizio mota guztiak.